Bai, egunon. Ia, orduan gaurko hitzaldia emateko etorri da Álvaro Arrizabalaga. Importantea da bi abizenak esatea. Eta etxeko lanak zuentzat, ia nork ezagutzen duen Arrizabalaga eta nork ezagutzen duen bigarrena da Balbuena. Agian zuen irakasle izango zen norbait. Orduan, Álvaro Arrizabalaga Balbuena oñatiarra da, Oñatin jaio eta ikasketak egindakoa, eta nik 18 urterekin ezagutu nuen Gasteizen, biok ikasle iritsita Gasteizera, eta Alvarok oso argi zeukan 18 urterekin bera arkeologoa izan behar zela. Eta ordurako ja udan aurreko uda guztietan arkeologian indusketetan ibilitakoa, eta badakizue ikasle giroa zelan izaten den. Alvarok argi zeukan, asteazken arratzaldean joan behar zuela arkeologia taldearen batzarretara, bera baino 40 urte zaharragoekin. Eta berehala hasi zen baita karrera amaitsu eta segitsuan indusketetan, arkeologia lanetan. Eta hain zuzen, Debagoienean hasi zen lanean, lehenengo aztarnategiak, arrasateko variantea egin berzenean Labeko koba esan nahura, ez da? Labeko koba, lehenengo indusketa, eta gero indusketa handia esan dezagun Leze Txiki. Bueno, eta hola hasi eta unibertsitateko irakasle katedradun izateraino, EHUn da Letren Fakultatean Gasteizen katedradun eta irakasle ibilbide handia egin du, bai ikertzaile moduan eta bai irakasle moduan. Ikertzaile gestioan ere izan da zuzendaria, ikerketako zuzendaria Euskal Herriko Unibertsitatean, eta nik uste dut pozik hartu duela baita deia Debagoienera barriro etortzeko, eta bereziki Bergarara etortzeko gaurko aurkezpena egitera. Bale, eskerrik asko Gidor, bai, egia da, oso gustura eta eskertu behar dut gonbitea, eta espero dute azkenengoa ez izatea, eskerrik asko aurkezpenaren gatik, bai. Eta, bueno, nola, gero uste dut aukera izango dela galderak egiteko eta nahiko materiala daukat hemen, ekarri dut nahiko materiala ikusteko eta komentatzeko, hasiko naiz ongi iruditzen baldin bazaizue. Bueno, hitz egingo dugu gure espeziari buruz, gure espeziaren sarrerari buruz Euskal Herrian, eta hitz egingo dugu baita ere gure aurretik egon zen espeziaren inguruan. Eta azkenian saiatuko naiz azaltzen zergatik bereziki garrantzitsua da Debagoiena egon den eztabaida horretan, nola desagertu ziren, desagertu ote ziren, batzuk zalantzan jartzen duten neandertalak, eta nola kokatzen garen geu, eta nola kokatzen diren gure aurretiko espeziekideak bebai, eztabaida guzti horretan, kontutan izan da, normalean egiten direnean aurkezpen orokorrak publiko ez espezializatuarentzako, gauza batzuk azaldu behar direla pixka bat gehiago, ez? Orduan, galdera batzuk ditugu hor, eta saiatuko naiz erantzuten ez, erantzutea oso zaila da, baina bintzat informazio apur bat ematea, gero eztabaida bat sustatzeko eta zuek galdetzeko nahi zuten beste. Bueno, lehenengo galdera orduan da, eta horretan seguru autokritikoak izan behar gara, neube bai pixkat urduri jartzen naiz, astero komunikabideetan irakurtzen dudan bakoitzean, eta astero gertatzen da, agertzen dela albiste arkeologikoa, mende guzti, mende osokoa, mundiala agertzen da, ez dakiz zer,
asteazkenero agertzen dalako Nature, eta normalean ostegunean prentxan agertzen da. Agertu da ez dakit zer, ez dakit nun, eta horrek aldatzen du orain arte genekien guztia, ez? Bueno, zein dan gure harreman genetikoa neandertalarekin eta ez horren inguruan arkeologiak behin eta berriro aldatu du eritziz, eta normala den bezala kaleko jendearen artean batzutan nahiko nahastea dago, eta jendeak ez du lertzen zergatik arkeologian horren bestetan aldatu behar izaten dan eritziz, ez? Bueno, hemen laburtuta, irudi honetan laburtuta, azaldu nahi dizuedana da kale mailan dauden espektatibak bete behar direla, gure lana finanziatuta dago zirkuito publiko batzungatik, eta orduan badago batzutan tentaldi bat, esateko, komunikatzeko albisteak ez direla horre mundialak, pentsatzen dan bezala, era oso grafikoan eta era oso impactantean espektatiba horiek betetzeko eta finanziaketa hobea lortzeko. Orduan, badira hortik albiste horien artean batzuk gehiagikeria diala eta exagerazioak. Bete behar, hauek dira egitan hor daukazutena, da gure aztarnategi arkeologikoetan topatzen ditugun gauza batzuk, guretzako oso garrantzitsua da ikustea adibidez hor El Sidronen agertu zen matraiaren zati hori, Asturiasen dago El Sidronen, eta hortik atera da neurriende batetan neandertalen sekuenziazioa eginda eta ezagutzen dugu neandertalen genoma mundu osoan. Claro, kale mailan transmititzen danean egiten dira alako errekonstruzioa, ze jendeak nahi duna da zerbait grafikoago eskerrean ikusten dena baino. Beste adibide batean, huxe da Leze Txikiko bazezur famatu hori, oso ospetsua, eta mindik atera nahi izan dira denetariko gauzak, adibidez denea izan gabe, nahi izan da jakin, behin eta berriro emakume batena edo gizon batena den, niri ilusio handia egingo zidan emakume batena izatea, baina ez dago jakiterik, eta segurenik ez da inoiz izango jakiterik izango. Beste adibide bat. Hau da aztarnategia, Leze Txikiko aztarnategia 10 metrotako sekuentzia egin ondoren, nola gelditzen den, eta pentsatu behar duzue, hor dagoen informazio gordina oso mutua dela. Ez dela guk lortu behar dugu, musika ipini behar diogu, eta informazio asko bildu behar dugu, alako aztarnategi batetik, 20 urtetako indusketak burutu ondoren, informazio benetan esaguratsua ateratzeko eta komunikatzeko, eta beti dago tentaldi bat esateko, saiatuko naiz azaltzen, baina hor komunikazio horretan goraberak daude, eta gauzak neurtu behar dira nola komunikatzen dira, ze batzutan, ni konturatzen naiz lankide batzun aldetik, esaten direla gauzak, aurreratzen direla gauzak, ez dutela oinarri bezala ez dutela benetazko informaziorik. Gero beste gauza bat gertatu da, eta hau bebai garrantzitsua izan da. Azkenengo hamarkadatan arkeologia oso zientzia desberdina bihurtu da, hasi ginen planteamendu oso klasikoan, hor eskerrean daukazuten piramide hori da planteamendu oso klasiko batean, nola egiten zen arkeologia Iberiar Penintsulatik kanpun, 1975-80 arte, eta Iberiar Penintsulara, estatura, iritsi zen oraindik beranduago beste planteamendu berri bat, gero oso azkar onartu dugu, baina hori izango zen, eskuinean dagoen planteamendua izango litzake egungo ikerketa talde arkeologiko baten osaketa. Hor oso
toki partzialean, bakarrik adar honekin arduratzen dira aurreko guzti honekin arduratzen ziren arkeologoak. Arkeologo klasikoak ikusten duzuen bezala oso teknifikatuta dago eta agertzen dira beste espezialista batzuk geologoak direnak, beste batzuk fisikoak eta kimikoak direnak, kronologia hitz egiten dutenak, beste batzuk dira biologoak, eta hemen agertzen dira medikuak ere bai. Hau da, egungo arkeologia prehistorikoa lantzeko, hainbat espezialista lan egin behar dute, eta oso leku sekundarioan gelditu dira edo gelditu gara, eta hori onartu behar da, eta aitortu behar da, gelditu gara arkeologo klasikoak, hau da, harrizko tresnak, ezurrezko tresnak arakatzen dugunok, eta honek azaltzen du bebai, zergatik leku aldaketa honetan, eta guztiz eraldaketa honetan, arkeologoak edo arkeologo batzuk ez dute ongi onartu gelditu behar direla bigarren plano batean. Gaurko saioan ezin dugu, beharko genuke denbora pilo bat guzti honetaz aritzeko. Orduan, hitz egingo dugu batez ere honetaz, zeintzuk izan diren kronologiari buruzko aldaketak, iritsi zen duela urte batzuk, iritsi ginen puntu batera, ez zegoela oso argi ze punturaino gure espezia eta aurreko espezia, hau da, neandertalak eta kromainoiak bat egin zuten, nunbait elkartu ziren, topo egin zuten, ze aurpegia jarriko zuten batzuk besteak ikustean, eta ze harreman genetikoak zeuden bi espezien artean, eta hori argitzeko, azkenean egon den irtenbide bakarra izan da, garatzea askoz prezizio handiagoko teknika, karbono 14ko datuak egiteko. Barkatu, erlojua martxan jarriko dut, ze bestela, pasatuko naiz denborarekin. Bigarren galdera. Zergatik erakartzen gaituzten neandertalek? Neandertalek eta beste primate espezie guztiak. Guretzako, eta baldin bazoazte bizitatzera zoologiko bat, seguruenik, baldin badaude, adibidez, Altamira azpian dago, Santillana herrian dago zoologiko politxa, eta hor daude denetariko espeziak, jende gehien biltzen duen tokia, dia, tximinoak dauden tokia. Guretzako da zerbait oso impactantea, eta pixka bat, gelditzen gara pixka bat bahituta, hor sartzen garenean, guretzako oso interesantia da ikustea hor daudela gurekin kriston aidea dituzten beste espezie batzuk eta ze portaera duten. Jende gehiena gelditzen da minutu batzuk hor harrapatuta, Eta une ona da komentatzeko lesetxikin, justu hemen arrasaten alboan daukagula, ezagutzen ditugula lau primaten ezurrak, 3 primate horien artean gure generoaren kideak dira, baina baditugu bebai, tximino horrenak, hori dira makaka silvanus, Berberiako makakua, eta 2006 o 2007 urtean agertu zen haren matraia dela Iberiar penintsulako erregistro osoan gelditzen den azkenengo tximinoa. Ezagutzen dugun azkenengo tximinoa, behintzat. Planteamendu honetan, saiatuko naiz komentatzen, zergatik daukagun berezikin neandertalekin nolabiteko sentimendua agian pentsatzen dugulako espezie bezala guk akabatu dugula, edo zergatik pentsatzen dugu neandertalekin daukagula harreman berezi hori eta zergatik interes berezia dago neandertalekin, eta ez horren beste ez dakit homo habilisarekin, Eta badu zerikusia planteamendu batean zeinekan behin eta berriro egiten ditugu konparazioak, gure bi espezien artean, eta izan ditugu tresnak, bada garai bat 2007 eta 2011 artean, egin zirenean lehenengo ADN-aren analiziak,
ADN nuklearrean oinarrituta, sinistu genula, ez genula ez zelako harreman genetikorik. Pentsatzen genula oso urrutin geundela, eta ez genula bat ere generik neandertalekin, eta 2011an guztiz aldatu zuen hori. Bueno, konparazio horretan, zabaldu zen epe bat, hamarkada batzuk, zeinetan, hainbat alorretan, errepasotu egindan erregistro fosila, aztarnategi desberdinetan, mundu mailan, ezagutzen zen informazio guztia, alderatzeko zer esan genezaken neandertalen inguruan eta zer esan genezake gure espeziaren arabera. Eta alderaketa horretan, kontutan hartu behar duzuen gauza bat da, fosilizatzen diren elementuetan, izatzen diren animalien ezurrak edo egiten dituzten arrisko tresnen artean, hor guztia ez, baina gehienak fosilizatzen du, orduan ezaguna zen aurretik. Asko haratago joan behar da. Eta eztabaida hamarkada horretan zentratuta, horren era argian fosilizatzen ez dituzten gauzatan eta portaeratan. Adibidez, hizkuntza eta pentsamentu konplexua edo artikulatua. Eta hor, hau da adibide oso argia, oso ia mintzoan parte hartzen dituzten elementu fisiko guztiak bigunak direla, bigunak direla eta ez dutela fosilizatzen. Hau da, usteltzen danean gorpu bat, ja ez dugula errez jakingo. Nola hitz egiten zuen edo hitz egiten zuen ere ez. Izan ere, honetaz hitz egin danean, konturatu dira paleantropologoak zuntza gogor bakarra daukala aukera gutxi, ze oso ezur ahula da. Baina badago ezur bat, ioidez izenekoa, hemen estarrian dagona, dala zati gogor bakarra fosilizatu daitekena, bakarrik ezagutzen dugu kasu batean, hemen daukazute. Neandertalen kasuan, hau da, ioidez ezur bakarra, Palestinako kobasulo batean, Kebara izenekoan, topatu egin dena, alderatzeko gure espeziaren ioidez ezurrekin, eta esateko ze punturaino antzerakoak diren, eta ze punturaino honek implikatzen duen gu bezalako mintzoa egin zezaketela neandertalak. Oso antzerakoak dira. Uste baino askoz antzekotasun handiagok dituzte ezur hauetan neandertalak gurekin. Orduan, hortik ondorioztatu daiteke, eta beste arrazoi batzungatik, ondorioztatu daiteke egun paleoantropologon artean oso gutxi dira pentsatzen dutenak lenguai artikulatuan, neandertalak guk baino okerrago zebiltzatela. Hau da, gutxi gora bera, gu bezalako hizkuntza bat izateko aukera teknikoa, fisikoa bazutela. Beste portaera bat horietakoa da musikalitatea. Musikalitatea, pentsatu behar duzuen musikatresna gehienak osatuta daudela, zurarekin, larruarekin, elementu batzukin, zuntza landare eta animali zuntza batzuk, usteltzen direla oso erazkarrean, duela urte batzuk aipatu zen Dija Babe, Esloveniako haitzulo baten ezur hori balizko lehenengo txirula bezala, gaur egun badakigu hau txirula baldin bada lezetxekin beste bat daukagula, neandertalen txirula. Hauek dira hortz markak, beste hartz baten hortz markak, hartzak hibernazio egiten dute, esnatzen direnean udaberrian goze dira, eta kanibalizatzen dituzte, inguruan baldin badaude beste hartz batzuk ez dutela gainditu hibernazio epea, orduan kanibalizatzen dituzten beren ezurrak eta uzten dituzte ezur horien gainean beren hortzen markak. Berriz, hau bai da, egun ezagutzen dugun txirula zaharrena,
munduan, Gelefels izeneko kobazuloan Alemanian topatutakoa, baina esan beharko genuke Euskal Herrian podiumean daukagula isturitzeko aitzuloa, ia ezagutzen ditugun paleolitoko txirula guztiak isturitzen daudelako, ehun baino gehiago daude kronologia desberdinetakoak. Bueno, pensatzekoa da, adibidez, beste musika tresnak buruan izango dituzuenak egina daudela zurarekin edo larruarekin, eta hoiek gure egunetara ezin izan direla iritsi. Orduan hau ez da ezelako frogarik. Bueno, beste portaera bat oso bilakatu bezala deskribatzen duguna da hileta aparatua, nola hilobiraketak egiten zituzten edo ez neandertalak, eta kasu honetan aplikatu dira protokolo batzuk identifikatzeko hoiek agertzen diren ezur fosil hoiek hilobi batean dauden edo ez, zelez txikikoa ez da adibidez hilobiraketa bat, agertzen da solte, ez ditulako betetzen irizpide hauek. Lotura anatomikoa, hau da ezurra gutxi gorabehera bere hortan agertzea, hobi batean utzitako korpua eta hiletatua edo eskaintzak agertzea, adibidez. Hemen daukazute Xanidarreko aitzuloan agertutako lotura anatomikoko adibide bat, hemen saiezezurrak agertzen dira bere jatorrizko tokian, eta hori da errekonstruzioa. Hemen hilobiraketa bat daukagu, eta ez hor daudela gorpuaren aztarna batzuk, errituak beste kasu batzutan agertzen dira, sarritan neandertalen kasuan ezagutzen ditugun hilobiraketaren artean agertzen dira umeak, aurrak edo oso batzutan jaio berriak edo oso gazteak, baina beste batzutan 3-4 urtetako umeak agertzen dira, eta agertzen dira sarritan ere bai, agertzen dira hilobiraketa batean, hau da, hobi bat induzkatuta, eta agertzen dira baita ere, zenbait hileta atuekin batera. Orduan, esan daiteke neandertalek hilobiratzen zituztelan beren hildakoen gorpuak. Eta esan daiteke be bai, eta hau elkartasunaren arkeologia bezala izendatu da izan da, esan daiteke be bai, neandertalen artean agertzen direla desgaitasunak dituzten pertsona batzuk, eta desgaitasunak izan arren eta iztaribiltzaileak izan arren, pensatzekoa izan liteke, igual desgaitasun hori ez zutela gaindituko, eta ez zirela iritsiko oso zarrak izatea, baina ezagutzen ditugu adibideak horren kontra jotzen dutela. Elkartasun hori existitzen zirela, eta taldean agertzen ziren pertsona horiek desgaitasun hori izan dutela, batzutan jaiotzaz eta beste batzutan, adibidez, lehoi batek edo hartz batek moztu indiolako besoa, ezagutzen ditugu pare bat kasu alakoak, iristen dira oso zaharrak izatera, zainduta daudelako talde barruan. Bueno, gero, beste portaero batzuk, eta honetan lan handia eginda azkenengo bolada honetan da, estetikarena edo portaera grafikoarena, nondik hasten dan, artea azken finean, hitz egiten baldin badugu oroar. Eta, bueno, portaera hauen abiapuntua oso urrutitik dator, ezagutzen ditugu adibidez bildumazaletasuna, kuartzoak bildumatzen direla eta agertzen direla pirtuta zenbait aztarnategitan, jaso egin dutela zenbait tokitatik, zenbait fosilekin egiten dituztela harrizko tresnak, hau da oso pieza ezaguna, hor Frantziako aitzulo batean agertu zela troska bat barruan, hor gurutzatu dutela ezur bat eta hau maskara bat bezala
ikusia izan da eta aipatu holan argitaratu zen, Larroskotar, eta aurten justo udaurretik agertu zen adibidez Segoviako pieza hau argitaratu egin zela bebai, oso famatua eta oso entzunda izan zen argitalpena, ze hemen agertzen da Atzamarren marka hori dala lehenengoa eta aukera ematen dula, ze hor generoaren arabera oso desberdina dira marka hauek gizonezko eta emakumeen artean, eta hau gizonezko marka bat da. Eta, bueno, hor ikusten baldin baduzue, nondik aterata dagoen, okre marka hori dago, baita ere aurpegi baten itxura ikusi nahi izan den pieza horretan. Bueno, Neandertalen eta Kromañoien arteko igaroldi horretan aurkitu izan dira baita ere, eta holan identifikatu izan dira zenbait pieza zintzilikario eta apainketak objetuk bezala diranak. Bueno, kasu honetan hauek Afrikako mazkor zulatuak dira, kasu honetan ez dago zalantzarik, ze Afrikan ez dira inoiz izan neandertalak. Afrikan gure espezia jaio zen, eta Asian eta Europa neandertalak dauden artean, oraindik Afrikan dagoen espezie bakarra da gure espezia, hau da, Kromañoiak egindako piezak dira hauek, hor zalantzak ditugu. Eta iristen gara gure espeziaren portaera zaharrenetara, eta aurkitzen dugu adibidez, iaia txantxa ematen du bezala, hori da, giza agin bat, zulatu egin dutela, zintzilikario bezala eramateko. Hau da, gure portaerak oso argi daude, Neandertalen kasuan ja ez dago horren argi. Bueno, pixka bat aurrerago joaten portaera hoien konplexutasunean, aurkitzen dugu beste portaera batzu sartzen direla artearen mugan. Ja, segun eta nola interpretatzen ditugun pieza horiek, artekoak identifikatu ditugu, edo ez. Hau ez da arte garaikidea, hau da oso arte zaharra, baina ikusten dira, hau da Biltzizlebeneko mamutaren saietz zur bat, 350.000 urtetakoa, eta ez dakit ikusten dituzuen, baina hor daude hildoak, egitura geometriko bat dutela, eta ez dutela zerikusirik hortik haragiak entzearekin. Euskal Herrira bueltau ezkero, baita ere transizio horretan, Neandertalak eta Kromañoien artean daukagu pieza hau, Aslorren topatutakoa, Baranderanek bere indusketetan topatu zuenean egintzun deskribaben bat, baina berak ere identifikatu zuen zerbait berezia bezala, azkenengo urteotan eginda irakurketa bat, pixka bat, beste teknologia batekin ere bai, eginda irakurketa bat finagoa, pieza ikusten danean, ez da horren ikusgarria, errekonstruzioan bezala, baina irakurketa grafikoa, hor gurutze formako zerbait ikusten da, uharri horretan, hor egin dutela grabatu bezala. Bueno, famatu izan zen bebai, eta horrekin beste Nature aldizkariko artikulu bat kaleratu zen, El Castillo Aitzuloan hor dago galeria bat puntuz diskoz beteta, hau dela, eta egin zanean datazio bat, 42-43.000 urtetakoa, hor berriro ere lortzen gara, kronologia berdinarekin, dagoela biren artean kokatua, badaude beste pieza batzuk, kasu honetan bebai, datazioaren getik, 39.000 urtetakoa justo mugan gaude, bebai, gure bi espezien artean, kasu honetan, interpretazioa baldin bada
hau zuzena dala eta hau horrelakoa dala, ja erortzen gara bete-betean neandertalen kasuan. Eta nola ez, berriro ere, Deba Goienara baldin bagatoz, Deba Goienean ere, ditugu pieza batzuk oso garrantzitsuak, eztabaida honetan. Hor daukagu Labeko Kobako uharri hori, hor hobeto ikusiko dozue, dela grabatu bat izan ditekela animalia baten bizkarra eta ipurdia, hortzen daukazute, dala egun Iberiar penintsulan ezagutzen dugun arte erabilkorreko piezarik zaharrena. Beste batzuk ere, bai, hoien artean hau eta hau, hain zuzen Labeko Kobakoak dira. Hor ikusten, taula horretan ikusten dituzuenak, dira, dauden guztiak, zaharrenen artean, ez da selekzio bat. Hor daudenak dira, daudenak. Orduan, Deba Goieneko lekua oso garrantzitsua. Berriro bueltatuta, galdera horretara, zergatik erakartzen gaituzten neandertalek. Interpretazio desberdinak ikusiko ditugu, lehenengo Verhoeven izeneko aitzuloan, 19. mendeko erdikaldean topatu zanean neandertaleko erromantizismo betean egin ziren lehenengo interpretazio batzuk, neandertalari buruz, urtetan saiatu da hau erlatibizatzen, hau izan zen saio bat egin zutela 1980an museo berrian, neandertaleko museo berrian, Frankfurter Allgemeine Zeitung bat zartuta eta jantzita, ilea moztuta, nola antzeman guzun neandertala egungo testuinguru kultural batean, hemen azken finean bueltatzen gara aurrekora. Pentsatu behar dozue, hau dela guk gure induzketetan topatzen duguna, eta gainontzekoan askotan arkeologok ez dugula parte hartzen, artistak dira egiten dituztenak halako errekonstrukzioak, eta errekonstrukzio horietan hilearen kolorea, begien kolorea, azalaren kolorea oso interpretazio subjetiboak izaten dira, askoz gehiago izango ziren gainera DNA-aren ekarpena baino lehenagotik, orain DNA-arekin informazio pixka bat handiago daukagu, baina ez da guztiz osoa. Errekonstrukzio hauek dira guztiz artistikoak. Eta artistikoak diren ezkero, kronologiarekin aldatzen dira guztiz. Hau da 19. mendeko interpretazioa, hau da 20. mendeko azkenengo markadatako errekonstrukzioa, eta hau da nahiko berriago. Hau da egungo Neandertal Museoaren ikur bezala erabiltzen duten irudia. Eta batzuk oso provokatzailea jarri dira, honekin paleantropologoak adibidez asko haserretu ziren, hau dago Jale Museoko aretotan, oso haserretu ziren, asko haserretu ziren paleantropologoak, txantxa iruditu zitzaien, baina hauek dira egun museotan ikusten diren neandertalen errekonstrukzioak. Edo hau dago Burgoseko giza evoluzioaren museoan, hau oinarritzen da Fumane Italiako kobasulo baten agertu ziren elementuetan, hemen dauden elementu batzuk apaindura mailan batez ere, ongi oinarrituta daude, aztarnategi arkeologiko horretan agertu ziren adibidez luman zatiak, baina gainontzeko guztia da, berriro ere, errekonstrukzio artistiko bat, eta neurri batean, hemen dauden elementu guztiak ez dira zientifikoak. Dakiguna da, eta hau bai da zientifikoa, asko aurreratu dugula, neandertalaren ezagutza, eta espezie hori gaur egun asko hurbilago ikusten dugula gure espeziarekin, eta hau duela 40 urtetan irudi hau ez zela inoiz planteatuko, eta egun planteatzen da, eta hemen errekonstrukzio honetan bai daude elementu asko zientifikoak, pentsatzen dugulako, gugandik
askoz gertuago daudela pentsatzen zena baino, eta pentsatzen dugu hori elementu zientifikoekin. Orduan iristen gara, pentsatzeko zirkulo hauek zabaltzen direnean ez garela bueltatzen toki berdinera, iristen gara egun halako galeria batera, zeinetan agertzen dira, hau izan da beste aurrerapen bat oso garrantzitsua eta oso ongi oinarrituta zientifikoki, Neandertalen artean ez zeuden bakarrik 20. mendeko museo gehienetan ikusten ziren bezala, gizon helduak, bizardunak eta eiza ekartzen zutena, baizik eta emakumeak ere zeudela, eta adin guztitako pertsonak agertzen direla. Hau da, errealitate biologiko bat, eta baina ez zegoela, museografian ez zegoela errepresentatuta. Museografian ikusten genitxun, beti, itxura bereko neandertalak. Beti gizoneskoak, beti helduak, eta beti eizalanak egiten. Bueno, lehen esan dizuet, elementu artistiko hietan adibidez gure espeziarekin beti museografiatan beti agertzen ziren kromanjoiak honela errepresentatzen ziren, ADN-aren arabera dakiguna da, gure lehenengo errepresentanteak, gure espeziaren lehenengo errepresentanteak Europan, askoz hurbilago daudela honekin. Azala, kolorea oso ilunea, ilea iluna, begi urdinak. Hau da, behin eta berriro errepikatzen den, analisi genetikoetan agertzen den tipoa. Bueno, orduan, bukatzeko honekin zergatik erakartzen gaituzten neandertalek, nolabait, ispiluaren beste aldean ikusten dugulako, eta gu geure espeziaren impresio guztia osoa hartzeko, nolabait behar dugulako alderatu gure aurretik egun zen aurreko espeziarekin, eta seguruenik sentitzen dugulako nolabaiteko ardura, nolabaiteko erantzunkizuna izan dugula espezie horren desagertzean. Bueno, hirugarren galdera, zergatik da horren garrantzitsua argitzea bere desagertzea? Bueno, nik esango nuke, agian zerbait asmatzen dugulako, zerbait jakindan zergatik desagertu ziren gure aurreko espezieak, nolabait prebenitzen dugulako zein izan daiteken gure desagerpena. Ez dut uste, baina agian hori da garai batean pentsatu egintzena. Bueno, hemen daukazute Neandertal klasikoa, Felhofer aztarnategian topatuta, eta esan beharko genuke, 1856 fosil hauek agertzen direnetik, eta 1969 arte oso geldo dagoela ikerketa, besterik gabe suposatzen da Neandertalak direla beste espezie bat, gurekin zerikusia ez daukana, gure aurretik egon dena, gure lehengusu genetikoak horrela azaltzen ziren. Baina, egoera hori guztiz desorekatu zela, 1979 eta 2011 artean, beste paradigma suertatzen da, zeinetan aurkitzen dira testuinguru batean kulturalki gure espeziari txikituta izan dana beti, agertzen da berriz Neandertal baten hilobiraketa bat, Zantzezer izeneko haitzuloan Frantzian, eta antzeko gai batekin, datazio batzukin oso harrigarriak, El Castilloko, Kobasuloko indusketa arkeologikotan aurkitzen dira datazio batzuk, edo lortzen dira datazio batzuk, kokatzen dutela gure espeziaren lehenengo etorrera Iberiar Penintsulara, testuinguru batean asko zarragoa pentsatzen zena baino. Orduan, eztabaida handiak daude, hamarkadatan, pilo bat kongreso urtero, eta suposatzen da, bigarren paradigma horretan 2011 arte, suposatzen da, garela bi espezie. Ez dugula, kasu horretan ja lehenengo datu genetikoekin, ez dugula ezelako harreman genetikorik, ez dugula zerikusirik espezie horrekin, gure espezie izango zen
erabat afrikarra, neandertalen espeziea izango litzake bakarrik eurasiarra, eta bi espeziaen artean kontaktu puntu bakarra izango litzake ekialde hurbilean, nun aurkitzen dugula une berean daudela bi espeziak. Bueno, eztabaida horretan, markatzen da nola sartzen diren lehenengo kromainoiak Europara, eta hemen finkatzen da, Ebro arroan finkatzen da muga oso zorrotza, zeinetan, suposatutzat ematen da, sartzen direla kromainoiak Iberiar Penintsulako iparraldean, baina hor topatzen dutela frontera biologiko bat, eta jarraitzen dutela 10-15 urtetan Iberiar Penintsulako hegoaldean neandertalak bizitzen. Bueno, hirugarren paradigma, gertatzen da 2011an, hemen daukazute Oxfordeko kongresu bat, Oxfordeko unibertsitatean, urte horretan egiten da ez DNA nuklearraren, ez DNA mitokondrialaren analizia, baizik eta DNA nuklearraren analizia, hau da, daukagu genoma osoa, neandertalena, eta gurea ere bai, eta horrekin konturatzen gara, DNA mitokondrialarekin ustezan ez bezala, DNA mitokondrialarekin asko sinpleago, horrekin suposatzen zen, ez zan ikusten ez zelako lotura genetikorik, bi espezien artean berriz aurkitzen gara. Sekuentziazio osoa egiten danean, bai dagoela hibridazio bat, eta bai hemen gauden guztiok, daukagula gure genen artean, ez asko, 4%, 5%, 3%, baina daukagula hibridazio bat neandertalen genekin. Besteak beste, aurkikuntza horrek merezi zion Nobel saria, medikuntzako Nobel saria, sekuentziazio hori egin zuen ikerlariari, Svante Paabo duela urte pare bat. Eta, kongresu honetan, egin zen aurrerapen oso garrantzitsua kronologiaren inguruan. Hau da, aurkeztu ziren datu batzuk, zeinetan frogatzen zen, Europa osoan ez dagoela ezelako testuingururik, zeinetan bat egiten dutela une berean neandertalak eta kromainoiak. Hau da, hibridazio hori ez da eman Europan, baizik eta eman dela ekialde hurbilean, eta sartzen diren gure espezieko lehenengo kideak sartzen direla Europan, sartzen direla jada hibridatuta. Bueno, oso labur, karbono 14 nola funtzionatzen dut, karbono 14 izpi kosmikoen eraginez sintetizatzen da karbono dioxidoan, arnasarekin, bai animaliak, bai guk eta bai landareak ere, nolabait barneratzen dugu, eta arbola mozten denetik, animalia akatzen denetik, gu hiltzen garenetik, azten da desintegratzen. Azten da desintegratzen, abiada konstantean, 5.000 eta 750 urtean, ja erdia desagertzen dela. Hau da, lehenengo epe hori bukatzen danean, bakarrik gelditzen dela, genuenaren 50%. Bigarrena bukatzen danean, erdiaren erdia, 25%. Eta holan, iritsi arte puntu batzutara, jada, karbono 14 oso gutxi gelditzen dela, gure ezurretan edo egurikatzatan, eta oso zaila neurtzeko. Bale? Halako gaiutan neurtzen dira, zenbat gelditzen dan, eta kongresu horretan, nela aipatzen nizuen kongresu horretan, frogatutzat ematen dela, da zenbait eta urrutiago goazenean, indar garrantzitsuago dutela
kutsadura modernoak. Hau da, edozein animaliak gu kontrolatzen ez dugun prozesu batean duela 200 urteetan, adibidez, koska egin baldin badu hezur horretan, bere material modernoekin kutsatzen dula karbono 14 jatorrizkoa eta ordun desbidratzen dula pilo bat kutsadura horren eraginez zegoen datazio, aurreikusita zegoen datazioa, hortik sortzen da beharra kutsadura hori ekiditeko, dira aurre tratamenduak, karbono 14 tratamenduak, ultrafiltroak dira erabaltzen direnak, kontaminante guzti horiek ekiditeko, alde batera usteko, eta lortzeko kolageno xafla bat dala purua garaikidea pertsona hori hiltzela zen garaiarekin edo animali hori ekatu zen garaiarekin. Bueno, eragina, horren eragin metodologikoa oso handia da, ze argitzen du guztiz bi espezien arteko, azkenengo neandertalak eta lehenengo kromañoen arteko kronologia, ez? Eta ikusten dugu horren arabera ez direla batera egon toki berean Europa guztian inoiz ez. Bueno, bueltatzen gara Euskal Herriera, bueltatzen da Deba Garaira, hau da martziano batek bere platillotik egin dezaken hausnarketa bat, hau da Iberiar penintxula, istmoa erdian daude Pirineoak oso sailak dira gainditzeko glaziazio garai batean, izotzaro batean, orduan, pasabide errezenak eta praktikatuenak izango dira, bi pasillo gelditzen direla Katalunia bat eta Euskal Herrian bestea. Kataluniakoa estuago da, itogune bat dago, eta orduan, gehien bat Iberiar penintxulako populazioa edozein kronologiatan, gehien bat eman da Euskal Herritik pasata. Bueno, lehen pentsatzen zen pasabide horiek ematen zirela beti Kantauriar aldea eta Frantziako pasaio hortatik, baina azkenengo hamarkadatan aurkitu izan dira zeintzuk diren Zuharriaren jatorrirako puntu nagusiak toki honetan, eta aurkitzen dugu hoien artean bi oso garrantzitsuak daudela, bat Urbasa eta beste bat Trebiñon. Orduan, konturatu garenean bai Urbasa eta bai Trebiñoko zuharri motak desberdinak direla eta identifikatzen dugunean bai Gipuzkoa eta Bizkaian eta bai Asturias eta Kantabrian konturatzen gara pasabide horiek sartzen direla bete-betean Iberiar penintxulan. Eta ezagutzen dugu egun, hamarkada hauen lanen ondorioz, ezagutzen dugu nondik ematen den gehien bat, zein da ibilbide nagusia, populazio hoientzako eta Deba goienetik pasatzen da, ze sorpresa. Bueno, orain ja, zentratuago gaude, Leze Txiki, Labeko Koba, hor daukazute, hau da Arrasate, hau da Gara-Hartza, San Andres, hor zegoen Labeko Koba, hemen dago Leze Txiki, eta ja, azten gara ikusten zeintzuk diren kronologiaren inguruko tokia, aztarnategi hoientzako eta zergatik dira zentralak. Bueno, hemen daukazute lehenengo artikulu bat aztertzen ditula zeintzuk diren azken neandertalen aztarnategiak eta aztarnak, hor mapa horretan 7. puntua Leze Txikiri dagokio. Leze Txikin Jose Miguel Baranderanen indusketa zaharreta, 1956 eta 1978 bitartean, aurkitu izan ziren neandertalen hezur fosil hoiek, beza hezurra egun dakigula
200.000 urte inguruko datazio daukala eta agian dala transizioko forma batena Homo heidelbergensis eta Homo neanderthalensisen artean, baina batez ere hor zeuden bi hortz oso saia datatzeko, zailtasun handiak izan ditugu datazioak lortzeko, indusketa berrietan, naiz eta osatu dugula berriro sekuentzia osoa, lehen ikusi dituzuen 10 metro hoietako sekuentzia hemen daukazute bere estratigrafiarekin, baina lan guzti hori egin ostean ikusten dugu gure sekuentzia eta Barandiaranek induzitutakoen artean, gutxi gora batez ere lehenengo goiko 6 metrotan edo 7 metrotan batera doazela, maila arkeologikoak, baina, guk egin ditugu beste aurrerapen batzuk, besteak beste aurkitu izan ditugu maskor horiek, bereziki deigarria da, ze hau, izan daiteke Atlantikoa, hau bebai, bereziki deigarria iruditu zitzaigun garai horretan maskor gorri hori dator espezie batena dala Spondylus gorria, mediterranearra izan behar dela, beti, edozein kronologian, ze itxaso beroko espezia da, egun Karibean topatzen da adibidez. Bueno, maskor hori topatu zen testuinguru horretan, 3B mailakoa eta kasu batean eta 4B mailakoa bestean agertu ziren bi hortz horiek, eta hemen daukazute biren datazioa, ateratzen dela erradiokarbonoren esparru hortatik. 56.500 edo 700 baino altuagok direla. Orduan, leze txikiri dagokionez, azkenengo neandertalak, ezagutzen ditugun azkenengo neandertalak, gutxienez data hori dute, eta pixka bat gehiago ere bai seguruenik. Eta garrantzitsuago oraindik, ze hor datatzen dugu zein dan gure espeziaren lehenengo agerpena Iberiar penintsulan, Labekokabako datuak, artikulu horretan, Journal of Human Evolution, 3 aztarnategi hauen inguruan, hor agertzen da Labekokoba. Labekokoba, hemen arrasateko batzuk egongo zarete, San Josepen zegoen, arrasateko saihesbidea eraiki aurretik aztarnategi ezagutzen zen, baina ez zegoen, oso zaila da laburtzea, zergatik ezagutzen genuen aztarnategia, baina ez Kobasuloa, aztarnategia ezagutzen zen Azpitik. Azpitik, Kobasuloren zabaitik eskaita, agertzen ziren hezur batzuk, orduan, bagenekin hor aztarnategi bat zegoela, baina aztarnategi horren salbamenduzko indusketa egin behar izan zen, saihesbidea hortik pasa behar zanean, orduan, eskatu genuen epe bat eta diru laguntza berezia errepide saian diputazioan, indusketa osoa egiteko eta behin ustuta zegoela aztarnategia, saihesbidea hortik pasatu zen. Hau izan zen, 87 eta 89 bitartean. Hor daukazute sekuentzia, 4 metrotako sekuentzia zeinetan, aztarna, ez dakite ikusi izan da, baina dana maldak estalita zegoen. Orduan, lehenengo lana izan zen, haitzulo bera topatzea. Eta behin haitzuloa topatuta zegoela, lehenengo maila arkeologikoa eta gero hortik bera, beste 4 metrotan, erreskate egitea, salbamenduzko indusketa horretan, industrializateko aztarna horiek. Oinaldean topatzen ditugu guretzako maila interesgarrienak, izan ere hemen aurkitzen ditugulako gure espeziaren lehenengo presentzia Iberiar penintxula osoan, 53.000 urteko datazioarekin, hienan kabia da,
gizakiaren presentzia oso marginala da, gehien bat da, hienan kabia, eta hor agertzen dira hainbat animalien ezurrak, adarrak, hor adarrak, hemen matraia ikusten da hortzekin, hemen ezur luzeak, denetariko espeziak agertzen dira hor, baina berezik deigarriak izan daitezke oso klimatologia hotzeko elementuak, hemen daukazute, induzkatzen ari zen bitartean mamut baten, errinozero iletsuaren matraia, 200 aztarna baino gehiago daude errinozero iletsuarenak, eta aurkitzen ditugu beste animali espezie batzuk, hienan kabi bezala funtzionatzen du maila hauetan, eta ikusten duzuek gizakia, hor nagusitzen den bezain pronto aldatzen dela zeintzu diren gehien bat izatzen diren animaliak izango direla batez ere bisonteak. Beste berezitasunen artean maila batzuk daude horren hotzak zirela ez dutela egurra inguruan sua egiteko, eta orduan hasten dira sua egiteko ezurrak apurtzen eta errekai bezala ezur berak erabiltzen. Denetariko 25.000 inguru aztarna Arrisko tresnerian, kronologia desberdinetakoak, txatelperronaldia, protoreinakaldia, lehen auriñakaldikoak, ohartu desberdinak direla, eta desberdinak dira, iturri desberdinetatik datozelako. Hor, berde eta horian, agertzen dira, berde agertzen direnak zutabe bakoitzean, maila bakoitzean, dira Trebinotik hartutako suharriak. Horiz, markatzen dira Urbasatik etorritakoak. Hau da, Ebro Baiaratik, eta zentzu honetan, labekokoa oso garrantzitsua izan da, hausnarketa hori berregiteko eta pentsatzeko talde horiek ez dira bakarrik Kantauri aldetik alde batera eta bestera mugitzen, baizik eta sartzen zirela. Ebro Baiaratik sartzen zirela bai. Iberer penintsulako goilautadan, eta nolabait esan daiteke, Baiara honetatik pasa direla lehenengo kromainoiak populatu dutela gero Iberer penintsula osoa. Eta neurri batean baita ere gainontzekoak. Hau da laginketak egiteko protokoloa, eta hauek dira datazio berriak, egindako protokolo berriarekin, labekoko bakoak ikusten ditugula daudela sailkatuta ez delako goraberarik gabe, zapaldurarik gabe, eta datazioak dira asko sarragoak, duela hamarkada batzuk, datazioek kokatuko ziren seguruenik zonalde honetan, orduan atzera egiten ditugu, ia 10.000 urte lehen suposatzen zen kuadroarekin. Bukatzen dut, ondorio batzukin, hemen daukazute, azkenengo irakurketa, bisitatzen baldin baduzue Neandertaleko museoa, ez zarete ohartuko seguruenik, baina hor barandan dagoen gixon hori da Neandertalaren azkenengo errekonstrukzioa, eskuartean daukan pieza bat, zuharrizko pieza bat, jendea ez da konturatzen, horren errealista da, jendeak topo egiten dula berarekin, eta barkamena izkatzen diola, Neandertala da, horretik ikusita Neandertala da oso argi. Eta, hemen ikusten ditugu bi Neandertalak, hau da, lehenengo museoa egintzanean 1905 egintzen lehenengo errekonstrukzioa, eta hau da, garaikidea den, ia garaikidea den, kromainoi bat. Guzti honekin, osatu eginda Europa maila guztian, hemen agertzen dira Mendebalde Europako aztarnategiak, eta hemen aurkitzen dugu oso toki garrantzitsutan aurkitzen dugu
Euskal Aztarnategiak, adibidez hemen agertzen da Labeko koba, hemen agertzen da Isturiz, hor agertzen da berriro Labeko koba, hor Labeko koba ere bai. Orduan, lortu egin dana lan guzti honen ostean eta hausnarketa guzti honen ostean izan da, toki bat bilatzea Euskal Aztarnategiarentzako eta Euskal Aztarnategien artean, podiumean daukagu baita ere Debagoieneko aztarnategi batzuk. Ondorio batzuk komentatzeko, guzti honekin, ustezan ez bezala, bi espezien artean ez da egon Euskal Herrian edo Mendebalde Europan, seguruenek Europa osoan, ez da egon inun bez topaketa hori, lur eremu bakoitzean kromainoak iritsi orduko, neandertalak desagertuta daude. Mekanismoak ezagutu beharko ditugu, eta ezagutuko dira, seguruenek denborarekin, baina ez du ematen ez Euskal Herrian eta ez beste inun Europan, bintzat, elkartu direnik espezie biak. Hibridatuta gaude, hori argi dago, baina hibridazio horiek eman ziren ekialde hurbilean, Europara sartu aurretik gure espezian zehor bai daude batera, 40-60 urte bitartean, bi espeziak partekatzen dute lur eremu berdina. Eta laugarrena ere oso garrantzitsua da, edozein modutan ez gara bueltatu jatorrizko lehenengo kasillara, ez gara bueltatu egoera batera zeinetan pentsatzen dugu besterik gabe bi espezie desberdinak garela, baizik eta asko hurbildu dela bere portairetan eta gure ikusmoldetan asko hurbildu gara neandertaleekiko. Eta besterik gabe, zeo zer galdetu nahi balde mazu, ez dakit denborarekin nola ibili naizen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Álvaro, oso argigarria. Nik aitortu behar dut, Álvaro, aspalditik ezagutzen dut, eta Labeko koban induzketan ari zenean pixukide ginen. Eta beti pentsatu dut, Álvarok esageratzen duela Labeko kobaren garrantzia. Nola bere aztarnategia zen, beti pentsatu dut esageratzen duela. Eta gaur, ikusi ditut klabe batzuk behintzat sinizgarri egiten didatenak, etzela bakarrik bere aztarnategia zelako, baizik eta asko gustatu zaita adibidez. Besterik gabe, oso gauza simplea da, ezta? Erakustea Pirineoetako gurutzatzeko Europatik penintsulara bi bide direla, eta uste dut ondo erakutsi duzula Debagoiena hor ze ondo kokatzen den. Laster utziko dizuet galdetzen, baina galderatxo bat bai daukat eta da. Hala ere, esandakoaren ondoren, Labeko kobaren garrantzia eta jakinik gainera errepidea egin berzelako eta urgentziazko induzketan egindakoa, pentsatu behar dugu horren moduan beste aztarnategi batzuk izango direla, beste leku batzuk izango direla Debagoienean edo ez Debagoienean, baina orain bereziki interesatzen zaigu Debagoienean aurkitu ez direnak eta agerre daitezkeenak. Bai, esan daitekena da Gipuzkoan, Debagoiena Gipuzkoan dagoelako, Gipuzkoan ez dut uste dagoenik zelako kobasurorik zabalik dagoena, orientazio honarekin, tamaina honarekin, ez denik ezagutzen arkeologikoki. Hau da, etorkizunean agertuko diren sorpresa guztiak izango dira edo aire zabalean, edo Labeko koba bezalako kobasulotan guztiz estalita daudela, sedimentuaren gatik, eta, klaro, arazoa da, horiek nola topatzen diren, badaude bide batzuk. Bai, egon daitezke eta egongo dira seguruenik, baina nola kontrolatzen dira, nola ezagutzen dira zerbait irreversiblea gertatu arte, oso zaila da. Esan behar dut miraria izan zela be bai. Hemen ikusten duzutena
labekokoarekin izan da mirari txiki bat gertatu zen garaiarengatik eta inguruan egon ziren zirkunstantzia guztiengatik, baina bueno, horrekin jubilatzen naizenean, idatziko du liburutxo bat eta batzuk haserretuko dira asko, baina bueno, ja jubilatuta egongo naiz. Bai, nahi duzuen galderentzako badaukagu denbora purtxo bat. Gauzatxo bat, eskerrik asko leheneko, eta uste duzu klimak badaukala zer ikusirik mugimendu honekin? Mugimendu hori jarraien ematen da. Hau da, ezin dugu pentsatu dagoela une bat jarraien ematen dira mugimendu horiek eta ez dira norabide bakarrekoak. Hau da, batzutan alderantziz izango zen eta pasabide izango zen Iberiar Penintsulatik Frantzia norabidean. Gertatzen dena da, norabide hori ez da horren garrantzitsua ibilbidea bezala. Eta ibilbide hori egun ezagutzen dugu. Oso, eta hau badakit ñabardura batzuk exigitzen ditula, eta jende batek ez du, pensatzen du hau igual gehiegi dela esatea, baina denbora aurrera egiten duen ala, lehen markatu dizuedan hildo hori egungo autopista Bilbao Behobia batetik eta gero Gasteizera doan ibilbidea konfirmatzen da. Hau da, Oria Baiaran ez dugu ikusten eta ikerketak egiten dira eta miaketak egiten dira eta ez dira agertzen aztarnategi gehiago kronologia ontakuak. Osea, markadorea doa gero eta aurkikuntza gehiago egiten ardatz horretan eta gainontzeko ardatz alternatiboak ez dute ekartzen beste aztarnategi gehiago. Are gutxiago, esango genuke, Oria Baiarako goikaldean dagola, Aian, Ataun aldean, Aian dago aztarnategi bat, Usategi izenekoa goipaleolitokoa dana, eta horrek nolabait kontraria ematen zion ardatz, neurri txiki batean, baina bueno. Eta asmatu dugu, aztertzen berriro lehengaien etorrera, asmatu dugu, horiek direla pertsona batzuk Ipar Euskal Herritik pasatzen dutela beste ibilbide batetik, egungo Belate zonaldetik, pasatzen dutela Urbasako bidean, Urbasan hornitzeko lehengai zuharriarekin, eta edo galdu egiten direla, edo egiten dutela txango bat eitza egiteko, eta sartzen direla zonalde horretan. Ze dituzten lehengaien artean erdia da Ipar Euskal Herriko zuharria. Orduan, klima, galdezu duzuna barkatu. Klima egon da aldatzen betidanik. Hau ez da negazionismo klimatikoa. Klima egon da aldatzen beti. Jarraian, baina jarraia eskala arkeologikoan da gutxienez 700, 500 urtetan mugimenduak ikusten zirela. Egungoa ez da aldaketa klimatikoa, egungoa da krisialdi klimatikoa. Inoiz baino azkarragoa delako eta lehendabiziko aldiz gizakia sortutako aldaketa delako. Orduan, klimatologia interpretatzen baldin badugu musika bezala, izango litzake Bartolo tenía una flauta con una aguja. Jarraian dago aldatzen. Egin nahi baldin baditugu populazioaren mugimenduak oinarrituta soilik aldaketa klimatikoarekin, beti izango dugu zailtasuna azaltzeko, adibidez, zergatik desagertu ziren askotan erabili da. Zergatik desagertu ziren neandertalak, esketorri zen, une bat oso hotza. Neandertalak agertzen dira hotzaldi batean. Oso une hotz batean, hotzaldi oso hotz batean. Orduan, oso egokituta, oso ongi egokituta dauden neandertalak hotzaldiekin, eta baita ere,
aguantatzen dituzte beste une batzuk direla asko epelagoak. Klimatologia erabiltzea historia horrean oso erreztagarria da. Bai, nik lehenengo ere, zoriontzea eta eskertzea, etxaldea gaitxik, eta gero bi gauzatxo. Bata, zela egokitzen da ataporkaren, ez? Gaia horre, esan dozuna gaitxik, nondik sartu ziren, eta hemendik pasauta, eta bigarrena, bueno, esan dozunaren arabera bai, Neandertalen desagerketan kromainonak ez daukate errurik, ez? Nola baitz esan da, oso harreman gutxi esan zebenez. Orduan, zein da benetako, bueno, ze teoria gara esplikatzeko desagerpena? A ber, ataporka ez da ezoiko toki bat, hor egon delako ez dakizuen artean segurunek egin duzu inoiz bizitaren bat, bizita pribatu bat, eta hor kontatzen dira narratiba eginda, ni ez nagoela baterea doz, eta transmititzen dena da hori dela El Jardín del Eden historia horrean, eta bertan bizi direla populazioak. Ez, ataporka oso ezoikoa da konservazioaren gatik. Hortik galduta, egon behar dira 5.000 ataporka. Oraindik aurkitu gabe. Ze karst oso paroa da, hor egon dira bizitzen gizatalde desberdinak, euren artean ez dago ezelako loturarik, ez dago jarraipenik. Besterik gabe, gertatzen da ataporkan da, oso konservazio ona dagoela, eta zirkunstantzia historiko batengatik hor zabaldu zutelako trenbide bat eta moztu zuten karstza, eta agertu ziren alde batera eta bestera agertu ziren karst horretan sedimentuz beteta zeuden kobasuloak. Hori da berezitasuna, apartakotasuna ataporkaren kasuan. Ez bereziki hor zegoelako, eta narratiba hori transmititzen da, eta ni ez nago baterea doz, hor oso giro berezia, oso klimatologia berezia, ez hori ez da alakorik. Atapuerka bat egiten du sistema honekin, ze egiten baldin badozue, lusatzen baldin badozue hori, eta Monte Sobarenses uste direla, justo Araba eta Errioxa bitartean eta Burgos bitartean daudenak, egiten baldin baduzue Monte Sobarensen aldetik jarraitu hildo horrekin, iristen zaretelako zuzenean Atapuerkara. Osea, Atapuerka bete-betean dago autopista, historia horreko autopista nagusi horretan. Bigarren galdera barkatu? Bueno, bai. Neandertalen desagerpenarekin gaur egun, eta insistitzen dut gaur egun, ze ikusi duzuen bezala gauzak oso askar aldatzen dute. Gaur egun pentsatzen dugu gure espezieak zuzenean ez dula ezelako eraginik izan Neandertalen desagerpenean. Guk ez ditugu akatu Neandertalak, guk ez ditugu izatu Neandertalak. Neandertalen espeziaren desagerpena badirudi, zerikusia handiago daukala, beren berezitasun biologikoekin, hotzaldi batean Neandertal baten anatomiak konsumitzen du ia gurearen bikoitza, behar dituzte gizon helduak hotzaldi batean konsumitzen dituzte 5.000 kaloria baino gehiago, egunero, eta hori elikatu behar da. Dira talde batzuk Europatik behin desagertu egin zirela, badirudi duela 60.000 urtetan desagertuta daudela jada Neandertalak Europatik, eta badago beste Neandertalen beste sarrera bat ekialde hurbiletik berriro, sartzen dira Europan, eta dago berriro Neandertalen populamendu bat, baina gelditzen dira gero eta gehiago dira elkarte txikiak, dentsidadea ez da oso handia, ez da ere, behin isolatuta gelditzen direla eta ez dagoela euren artean, talde txiki horien artean ez dagoela zea, badakigu konsanguinitateak ze nolako eragin genetikoak izaten ditun, eta azkenean
desagertzen dira. Baina ez du ematen zuzenean guk ezelako eragin zuzenik izan dugunik. Gure espezia oso kompetitiboa da, biologikoki, oso estrategikoa gara, denetarako planteatzen ditugu estrategiak, eta, gure espeziarekin borruka egitea, lehia egitea, genetikoa oso zaila da. Baina ez du ematen, edo behintzat ez da frogatu inun bez, gure espeziak izan dunik ezelako eraginik, neandertalen desagerpen horretan zuzenean behintzat. Bai, badukagu denpora. Beste galderarik? Ez? Galderatxo bat ez dakit ondo jakingo dudan esaten. Erakutsi dituzu hasieran irudi batzuk erakusteko artistek eginiko berreraiketak, pixkatxo bat asmakizun ere izan daitezkela. Gogoan dut zuk aholkatuta joan ginela behin hotzeko gizonaren museoa ikustera. Horri buruz esan dezakezu zerbait? Bai, hotziren kasuan desberdina da, ze momifikatuta dago gorpua. Orduan, hor oinarritu daitezke, bere aurpegia ezagutzea. Bai, aurkeztu pixkatxo jenderentzat hotziko gizona non dagoen eta... Bale, hotziko gizona topatu egin zen, momia hori topatu zen 1981 piku, topatu zen talen, oztalda baiara glaziar bat dagola justo, mugan, Italia eta Austria bitartean, aurkikuntza mendizale batzuk egin zuten, pentsatu zuten, ze zonalde horretan lehenengo mundu gerlan frontea egin zen eta urtero, orain glaziarrak atzera egiten dutela, urtero agertzen dira soldaduak, bere lehenengo mundu gerla horretan hil egin zirela eta agertzen dira bere gorpuak urtero. Orduan pentsatu zuen alako bat zala, hartu zuten momia, motxilan ipini eta eraman zuten Austriara. Gero egon zen laudo bat, ze italiarrak ez zuten ados, Austrian zegonik, eta Googleek eman zion arrazoia Italiari, eta egun ikusi nire problema duzu, Boltzanoko hirian daude. Italian, naiz eta kalean mundu guztiak alemanieraz mintzatzen du, Austria, lehenengo mundu gerla bukatu arte, hori Austria zen ere bai. Orduan, da duela 4.500 inguruko momia bat, orduan ja bera ekoizlea zen, ja azken neolito, kalkolitoko pertsona bat da, eta agertzen dira berarekin batera izoztuta, ze glaziarretik badirudi iezkaz zaurituta zegoen, iezka zijoan glaziarren gainetik, eta orduan hil egintzanean berehala izoztu egintzen gorpua eta hor agertzen dira bebai bere jantzi guztiak, oinetakoak eta bere trasneri guztia. Arko bat, zaztagai bat bere kirtenarekin, normalean arkeologian agertzen ez direnak. Orduan, kasu horretan, egiten direnean errekonstruzioak, ez dute ekarri hemen pintxo honetan ez dute ekarri irudiak, baina egiten direnean errekonstruzioak egiten dira askoz erafidagarriagoan. Eta bakarrika ezurrak agertuko balira, ezur horien gainean aurpegi bat jartzea askoz errezagoa da, gure espezieko kideak dirala. Beste neandertalen munduan oso desberdina da, zekau ditugu ezurrak, soilik ezurrak, eta pentsatu behar dugu errekonstruzio hauek egiten direnean, jartzen dira beste espezie baten aurpegietan, ezurren gainean, gurean bezalako masa hoiek azala eta dana, variable guztiak egiten dira. Hor, mumiak baldin baditugu,
askoz gertuago daude gurekin eta gure espeziarekin. Hauek dira, eta kasu bat, oso kuriosoa dana, da hori, hemen adibidez pentsatzen dozue, ze ongi egin duten. Hau egongo da seguruenik Neandertaleko museoan egongo da ja Santa Claus gorrito gorriarekin, egongo da sarreran, hau erabiltzen dute gaixua, gaju erabiltzen dute denererako, eta jarriko zioten ja ordurako ja kapela gorria. Bueno, pentsatzen dozue, ze arkeologoak eta bazekiten batzuk, ilea horrela mozten zutela. Hau tailerretik atera behar zuten eta artistari justo ja furgoneta sartzeko orduan ez zitzaion ongi iruditu nola zeukan ilea. Eta orduan, eta zuzendariak, museoko zuzendariak ja ordainduta, gainbegiratuta, 5.000 bider, bai, horrela, ez horren irribarretxua ez jarri. Eta artistak holan begiratu zuen, furgoneta, ez zitzaion gustatu nola zuen ilea, hartu zuen makinilla bat eta amengo hile guztia moztu zion furgonetara sartu horretik. Justo une horretak, karo, jaitsi izanean, museoan, zuzendariak izan zion, pero, ¿qué has hecho? Baina hori? Baina hilea zer egin diozu? Ez dakite, iruditu zait, bueno, denok ezagutzen dugu, nola funtzionatzen duen arte mundua, egun. Badu osagai horre. Nik denbora daukat, zuek? Gau besterik? Ez. Bueno, baron txablo batekin, agurtuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.